Igerreko itsasargitik Endarako urtegira oinez joango gara. Jaizubiko Padura eta Playa Handi parke ekologikoa ezagutu eta Hondarribi, Irun eta Hendaia bisitatuko ditugu. Igerreko itsasargiaren intzinean gaude, gure atzekaldean Kantauriko itsasoa dago eta hemendik abiatuko dugu Gerra-Meka ibilbidea. Irun eta Hondarribi gurutzatuta ondoren, San Martzial mendira joanen gara eta hortik ja Erlaitzeko lepoa gurutzatuta ondoren Endarako urtegian bukatuko dugu. Hondarribiko eta Irungo hiriguneak gurutzatuta ondoren, mendian sartzen gara, berez oraintxe bertan Irungo San Martzial baselizan gaude. Nire atzekaldean, hemen ditugu Aiako harriak, eta hemendik aintzin ja Gerra-Mekak mendiz mendi ibiltzen da. Hemen, San Martzial baselizan, bi bataila famatu egon ziren, alde batetik 1522an eta azkenekoa ja 1813an. Horregatik ere famatua da hemengo lekua. Baita ere, baseliza dagoen lekua, horrelako behatoki eder bat delakotz ere. Nahiz eta azken mendean Irungo, Hendaiako eta Hondarribiko hiriguneak asko zabaldu, baita ere Bidasoa eta Kantauriko itsasoan artean hor ziren naturguneak batez ere Txingudiko baian zehar poligono pila bat sortu, hala ere gaur egun aurkitzen ditugu batez ere bi babesgune. Alde batetik Jaizubia, oraintxe bertan gauden leku hau, eta baita ere Playa Handiko parke ekologikoa. Jaizubian, Arantzadi elkarteak
hemen egiten ditu ikerketa ezberdinak bertako hegaztiekin, eta Playa Hondin aurkitzen dugu olako interpretazio gune bat eta baita ere hezkuntzarako eta bideratutako informazio pila bat. Hemen dugu Patxi Iriarte, Mak, argazkilaria. Berezuk aski ongi ezagutzen duzu Jaizubia, ezta? Bueno, Jaizubia eta inguru horiek nire gustokoa dira eta beti ibili gara inguru horietan eta gauzak egiten. Eta bai, nahiko ongi, polita da, leku zoragarria. Eta argazkilaritzan aritzen zara, argazkilaria zara, baina ez bakarrik lanbide bezala, baizik eta baita maite duzu natura eta batez ere argazkilaritza, naturarekin lotura daukan argazkilaritza. Bai, bueno, lana bezala ez dugu erabiltzen, baina beti artxiboa bezala ongi tortzen da izatea. Baina egia da, gehien egiten dutena profesionalki da retratu kontua eta erreportaiak, ezkontzak eta gauzako lako. Baina betitik natura eta basatia eta itxas ingurua beti gustatu zait pila bat. Eta hortan saiatu naiz, nahiko urtez. Bai ez, bai urpekaritzan aritzen zara, mendian ere, baina kasu honetan Jaizubiako naturgunean nola baite bi gauzak lotzen dira, ezta? Alde batetik bai itsasoa, hor daukagu olako marisma bat, eta baitaren noski pixka bat mendia, oiana, hor dena lotzen da, ezta? Bueno, hor izaten den horko bizia klasea izaten da nahasketa pixko, tortzen dela denboraldia migrazio eta gauzoietan ere eratzen da pixko geixo. Hegaztiak orduan batez ere. Hegaztiak gehienetan egoten garan ikusten. Eta, bueno, gehien atetzen duguna da urpekoak. Eta hor, batez ere, Arantzadi elkarteak hor aritzen da ikerketak egiten, hegaztiak ikertzen, anilatzen eta bar, eta zuk naskire hor egoten zara baita argazkiak egiten. Bueno, hori da aukera berezi izateko argazki egiteko, zen berek teknika eta tresnak badituzte eramateko eta hurbiltzeko eta izateko aukera argazki hurbildik egiteko, eta haun izaldiz aprobetxatzen dut. Berentzat eta niretzat ongi heldu da. Ordu handiz dira, ezta? Orduk dira hauniz, baina gehienetan gehiago izaten dira ibiltzen direna hortan pres. Ni badakit kalendario bat badela eta goiz orduti joanta beti izaten dire aukerak harrapatzeko egalariek politenak. Eta ze gaztimotak, adibidez, ze hegaztiak eta harrapatzen dituzte edo ikertzen dituzte horre Jaizubin? Horko itsasoko egalarik eta hemengo aldetik Martin Arrantzaleak, batzutan izaten diren gartzak, kormoranak eta gauzoieta eta, denetai pixko berexia izaten da. Eta berez, nola ikerketa lanak eta nola izaten dira? Hau da, zoriak harrapatzen dituzte eta gero Gehienetan iten dutena da sare bat eratu eta hor gelditzen dire goizeko ordutan, lehenbiziko ordutan, txori pasan daudenak eta hor egiten dute anilatu, prestatu eta orduan izaten da aukera iteko argazki batzuk hurbildik. Eta hor ikusten dizut hor zure argazki kamera. Bai, klaro. Eta orduan hori da zuk erabiltzen duzun argazki kamera? Normalin bai,
erabiltzen dugu kamera bat duna kalitatea eta hurbiltzen aldena, eta objektibo desberdinak erabiltzen duguna zen batzuten oso hurbil egiten dugu detaila eta gauzek ikusteko anilatu den zenbakiak eta gauza detailak egiten dire ere. Objektiboak, teleobjektiboak edo kasu honetan baita detaile hauek atratzeko eta erabiltzen duzu beste objektibo batzuk zakiterran arruntago edo gutxienez ez olako zen handia ez direna. Teleobjektiboan indarrean batzutan izaten dire lekuak eta apropos daudenak, jai direnak, jaia batzuk izaten duena. Baina normalin makro objektiboak ere erabiltzen dire, hortaz, datzuten egalak atetzeko edo atetzeko hankaren detaile, anilloa eta gauza, eta zenbakiak usteko, eta, esaten dire pixko denetai. Mila esker, pixka bat hau azalpen hauek emateagatik, eta orduan jakiteko baita argazkilariek ez zeronako lanak egiten dute baita ere, kasu honetan, Arantzadiko elkartearekin batera, hegaztiak ikertzen eta batez ere natura babesten eta batez ere noski ezagutarazten. Bai, ederki, ez da joz, interesgarria den mundu bat dena, nire ustez, eta edekitzea jende guziarei aukerak izaten dira. Ados, mila esker. Bai, venga, agur. Guadalupeko gotorlekuan gaude, 20. mende hasieran egindako gotorleku militarra. Historian zehar, bai Irun, bai Onjarbi eta bai Hendaiak, ia betidanik izan dira muga herriak. Bai Nafarroko Erresumaren garaian eta baita hurrengo mendeetan ere. Horregatik, hainbat gotorleku aurkitzen ditugu, batzuk Erdi Arokoak, baude gazteluak, Onjarbi bera gotorleku bat zen, eta baita ere aurkitzen ditugu zubiak, hau da, mugak ezen beti gerrak edo gatazkan arteko harremanaren emaitzak, baizik eta baita hemen zubi ezberdinak badaude, herri ezberdinak lotzen zituenak. Guadalupeko gotorlekua ikusi ondoren, hemen Jaizkibel mendiaren inguruan, goaz orain mendia jaurtera eta goaz Onjarbira. Onjarbi, Hondarribi, Fuenterrabia, hauk dira herri honen izenak. Hemen ikusten dugu herria harresi zinguratuta dagoela, ja Erdi Aroan sortu zen muga herri bezala, eta hemen gertatu dira gatazka beliko ezberdinak. Alde batetik, Onjarbi izan zen Amaiurko gaztelorekin batera, 1522an Nafarroko Erresumaren azken gotorlekuak. Baita gero hurrengo mendetan ere, bai Espainiako Erresuma eta Frantziako Erresumen arteko liskarrak edo gerrak egon ziren, eta baita harresi hauek bete zuten bere funtzioak bataila ezberdinetan. Onjarbiko harresiak behartu zuten, hemengo karrika estuak eta eraikin altu hauek egitera. Baita ere, gaur egun, eraikin hauek, karrika hauek, daukate olako xarma polita, baita koloretsua ere, nahiz eta karrika hain estuak izan. Onjarbiko harresiak bere funtzio militarra ez ezik, baita frontoi moduan erabili ziren. Kasu hontan, hemen daukagun harresiak olako plaza bat osatzen dute, eta hemen bai pilotan, bai laxoan ere aritzen ziren garai batean.
Harresiak eta gatazka belikoak alde batera utzita, Oinarbin aurkitzen dugu lehenagoko arrantzaleen auzoa. Hemen bizi ziren arrantzaleak, berez hemengo balkoietan idortzen zituzten beren sareak. Gaur egun Oinarbin turismoak dauka baita bere garrantzia, eta hemengo leku gehienak, hemengo erekin gehienak, zerbitzuak dira turismoarekin lotura dituztenak. Irun, erromatarren garaian sortzen da. Orduan, Oiaso izena zuen. Garrantzia handiko itsasportua hemen zegoen, berez hemen inguruko mendietatik ekartzen zituzten metalak eta harriak, hau da, hemen baziren meategi pila bat, eta orduan itsasportuak bazaukan garrantzia handia, bai erromatarren garaian, baita Erdi Aroan ere. Berez, gaur egun, hementxe daukagu Erromatarren museoa, eta hemen ondoan dago Junkal Amaren eliza. Elizontan, ondoan, zegoen aipatutako itsasportua. Historikoki, Irun, penintxula eta kontinenten arteko garrantzia handiko atea izan da. Hemen, pasatzen diren errepideak, komunikabideak, hemengo komerzio giroa dagoena, eta baitare gaur egun zerbitzu hiri bat da. Hemen Behobian, Irungo auzo hontan, daukagu alde batetik Bidasoa ibaia, Bidasoa hemen muga bezala funtzionatzen du, hau da, Espainia eta Frantziako estatuen arteko muga, eta ibaian aurkitzen dugu nahiko leku beresi bat. Hemen daukagu Faixanen irla, garai batean Hondarribiko irla bat, baina 1660an hemen ospatu ziren olako bilkurak, non eta elkartu ziren Frantziako erregea Luis XIV eta Espainiako erregea Felipe Laugarrena, hemen sinatu zuten Pirineoko bakea, eta geroztik irla hau da munduko kondominio txikiena. Hau da, 6 hilabetez Espainiako estatuak kudeatzen du, eta berze 6 hilabetetan berriz Frantziako estatuak. Lehen aipatu bezala, Bidaso ibaiak mugaren funtzioa betetzen du, Espainia eta Frantziako estatuen arteko muga, eta ikusi ditugu bai gotorlekuak, gazteluak, defentsak, baina baita ere hemen badaude zubiak. Bi estatuak lotzen dituen zubiak, bai trenbidea pasatzen denak, eta baita ere errepideak eta oinezko ibilbideak. Bereziki, hemen daukagu zubi hau famatua da, garai batean zen Irun eta Hendaia lotzen zuen zubi bakarra, gutienez oinezko edo errepidezko zubi bakarra, eta 1936an, Gerra Zibilaren hasmentan, Frankoren tropak eta Irun hartzen ari zirela eta irundarrak hemendik eskapatu ziren. Mila 1939an, Gerra Zibila bukatzen da, Franco garailea izan zen, Hitlerren laguntzarekin, eta 1940an, Hitler eta Frankok hemengo tren geltokian, hau da, Hendaiako tren geltokian elkartuko dira.
Eta bukatzeko, oraintxe bertan, Hendaiako hondartzan gaude. Hendaian, Miarritzen edo Donostin bezala, 19. mendean eta batez ere 20. mendea hasieran, olako bultzada egon zen turismoan, eta baita ere eraiki zituzten hainbat hotel eta hainbat kasino. Hemen ikusten ditugu, bai hondartzak, baita ere hor gibelean daukagu Igerreko itsasargia eta Jaizkibeleko mendia, Hondarribi, Irun eta hemen ja kasinoa. Eguerdion. Eguerdion. GRMK hemendik da, ezta? Bai, ongi bazuz hemendik anaitz ongi. Aizu, zu Ibai Iturria zara, ez? Bai. Ibai Iturria mendik korrikalaria eta noski mendizalea. Baitare, dena bat, bai. Beratarra? Beratarra. Eta 30 urteko gainera gaztia. 30 urte, bai, ointxe. Eta aspalditik eta hitzen zara mendien eta korrikan? Aspaldi ez da inbertze, ez? 2013an hordikan hasi nintzen ja mendi munduan edo sartzen, hasiera batean igual futbola hori lesioagatikan eta gero utzi, eta gero ja hordikan antzinea ja bai mendi munduan sartu nintzen, 2013an. Berez, hemen ikusten dut, hemen atorran, Mantxale, hori da kirol elkartea, ezta? Berako kirol elkarte bat. Hori da, beran, gu mendilasterketa talde bat da Mantxale, berako mendilasterketa taldea, eta, ni naiz korrikalari oitako bat. Eta orduan, berez, GRMK hemendik pasatzen denez, bai Lasakatik eta bai Beratik eta, zuk aski ongi ezagutuko duzu orduan GRMK. Bai, zonalde honetan egia da, hemen azkenian mendilasterketako entrenamenduak egiteko eta horrela, azkenian hemendikan ibiltzen gara, eta orduan azkenian zonalde hau izautzen dugu haunitz izautzen da, bai. Eta, indituzu etapa honditz? Egiarran bakarrikan Beratikan Elizondo arteko etapa, entrenamendu gisa, eta gero igual amakin edo gurasukin nola pixko bat bidia izautzeko, mion hordikan antzinera, ez dut aukerarikan izan momentuz probatzeko izautzeko. Baina, bai, mendilasterketan eta Pirineoak bai aski ongi ezagutuko dituzu. Bai, mendilasterketak eta bai asteburu pasa, furgonetakin, eguraldia ona probestuz eta gehien bai izautzeko eta entrenatzeko, irteerak egin izan ditut, eta han bai zonalde batzutan, bai GR-ko zonalde batzuk zanpatzen dituzu. Milionez espreski GR-ameka egiteko intentzioakin, gehien bat mendia, tontorra eta azkenian paisaiak eta herri desberdinak ere bai izautzeko aukera ematen dizulako gara. Baina gogoak bai, ez? GRMK denak egiteko. Beti, bai, gogoa bai. Urteren batean aukera saiatu nintzen, uda batean egiteko aukera, binon azkenean hori egiteko denbora biharra da, eta lanakin eta ezin izan zen, eta azkenean momentuz hortxe dago. Bertze helburu bezala, ez, edo erronka bezala, ez, utziko dugu bertzen eus baiteko. Eta zuk ezagutzen dituzun etapak, hau da, baita ere hemen zonaldeko GRMK-ko etapak, zure ustez, pollitak dira, nolakoak dira? Azkenean egia da hemen gaudela pre-Pirineo aldean eta konparatuz Pirineoakin hemen ez duzu hainbertzeko bista, baina azkenean berdea uniz dago, han igual ez duzu hainbertzeko berdea, ez? Hori da bai da, bertze ezaugarrietako bat, ez? Eta jendea unitz ikusten da ere bai, hemendikan motxilakin ere bai, jendia ibiltzen da hemendikan ere. Bai ez, hemen turismoan eta nabari da ez, GRMK, bai, nabaitzen da bai. Jende nola etortzen den, gero gainera baituzte hemen aterpetxeak, baita ere beren jatetxeak, lekuak eta... Aukera badago, ikusten da, sobretodo, gehien bat uda aldera jende haunitz motxila hundiakin, esteriakin eta olako gauzakin ikusten da, eta azkenean kriston inbidia sartzen digu, batzuei gustatzen zaigunak ere, inbidia sartzen zaio. Eta nongoa dira, gutxura bera? Haunitz, bai nazionalak, minon baita ere atzerritarrak ere bai egon izan dire. Haunitzetan, berako jaiakin edo berako bestatakin hor, igual plazan dantzatzen ari zara, ikusten duzu pertsonan bat edola motxilakin eta astentza berakin solasin, eta batzutan niri sortatu izan duzen bai nazionalak eta bai atzerritarrak ere bai egoten die, identikan badago. Eta gainera, zuk aski ongi ezagutzen dituzu Pirineoak, baina baitaren aski berze mendilerroak ere ez. Eta ez bakarrik Europakoa, baizik eta baitaren nahiko urrungo... Aukera izan duen, hasteko Himalaia ezagutzen dut, 2013an
justo mendiarekin izan nuen lehenengo lotura, eta kasualidade izan zen Himalaia, ez? Ose, izan da, beti-betitik ez, goti-gotien, ez? Gehien aspiratzen aldeen, altitudan gatikan, ez? Igual mendi zaila edo zailtasunagatik, bertzen mendi zailagoak ere egon daiteke, handetan edo dozin lekutan, ez? Minon bai, Himalaia bisitatu dut, Everesteko kanpaleku nagusia trekking bat, gaina hor aukera izanun gaur egun ezaguna den Alex Txikon alpinistarekin. Baita ere ramarra da Juan Ramadaria gare bai berekin etorri zela, bertzea bizkaitar bat, eta Tamayo ere bai, Tamayo mendi munduan edo alpinista munduan edola ezaguna da al filo de lo imposibleko pertsona bastante ezaguna, eta aukera izan duen beraiekin bidaiatzeko. Eta gero hordikan hasi zen dena, eta gero ni hasi nintzen herriko jendiakin eta hola mugitzen, ez? Eta gero Alpeak ere ezagutze ditu, Mont Blancen ibilia naiz, 2014an Mont Blanceko tontorra egin berako bertze bilagunekin, eta hurrengo bisita Andeak, Peru aldera joan ginen, han bertze esperientzia bat izugarria ez bakarrekan mendia, sino gehien bat erakusten dizuna mendiak, ez bakarrekan mendia goitzia, berak erakusten dizuna, eta ikasten da pila bat, eta nik nire kasuan erraten aldut ikasi nula unitz. Mendian eta mendiak ematen dizuna, eta kentzen aldizuna ere bai, hori ere bai kontutan euki barra da. Bai, berez ni, nozbait, haitu edut, nolabait ere, Pirineoak, Andeak edo Himalaiak edo batzutan arriskutsuagoak direla. Nolabait ere Pirineoak ez dute olako respetuik ematen edo ez dute Andesak edo... Hori da, jendiak igual ez du hain bertzeko, igual ez da, azkenian hau boom bat izan du da igual gehien bat mendilasterketa ez, eta gero horrek bultzatu du jendea honitz mendilasterketa eta mendira ez, eta gero ikusten da, jendea honitz gehiago joaten da Pirineoak hasten dire. Eta zugerran duzuna, badaude, nire esperientziagatikan, badaude Pirineotan mendi askoz ez teknikoa edo zailagoak edozin bertzelekutan. Adibidea jartzeko, orain dela 2 aste, Kaukasotik etorri berria naiz, Elbrus mendia egin dut berako bertze 3 lagunekin, Europako gailurrena, Europako gailurra da, eta adibidez, horrek azken finean izena du, ez? Suertez edo ez dakit altuena da, binon mendizaia ez da, ez? Eta nik haunitz hemen kontatu dut, Pirineotan naiz eta igual 2000 metro diferentzia dute, eta Pirineotan askoz ez mendizaiagoak badire teknikoki. Egia da Elbrus mendizaia edo gogorra, zaila baino gehiago gogorra da, fisikoki ongi egon barra zaprestatua, osea, altura da, dun gauza zaiena edo erraten dugu moduan, eta esperientzia bezala eta ikasteko, gehien bat ikasteko, ez bakarrekan tontorra egin, eta mendiaz ikasteko zein lagunekin joaten zaren ez igual ez duzu hain bertze lagun hori ezagutzen, eta kasu honetan nerekin joan itzen lagun batzukin, mendian Pirineotan neguan irtera batzuk, gehien bat hori prestatzeko. Eta hor ikusten duzure bai, hor ezagutzen zara gehien bat. Badire Pirineotan mendi zaiak ere bai. Eta, kontu zibili barra da, bai Pirineotan, bai hemen, bai edo zilekutan. Gero baita ere bertze kulturak eta bertze herrialdek ezagutzeko... Hori da bertze gauza bat ere bai, ez? Kultura, herria, janaria, dentika, musika, osea, dena ezagutzeko, eta gero hor konturatzen zara, zonalde honetan ze ongi bizi garen ere bai, bai. Barras ongi, orduan ni jarraituko dut, ni banoa ja orain Endara aldera, hori bukatuko du gaur, saio hontan gaurko ibilbidea. Ongi da. Orduan, ongi bili. Bai, ongi segi zure bai. Eta mila esker. Bai, zuri. Bale, gero arte. Aio. Hemen dugu Nerea Azpeitia,
Eta oraintxe bertan hemen gaude Txingudiko ekoetxean. Egunon, Nerea? Egunon, bai. Zehazki non gaude, eta hemen Irun ondoan gaude, hau da, Irun hemen bertan dago. Irunen bertan gaude Txingudiko padurak deitzen diogu naturgunea babestuan, zehazki gunenei Playa Handiko parkea deitzen diogu, Gipuzkoako ezegunerik handienan gaude, hemen Bidasoa ibaiaren estuarioan, Bidasoa ibaia eta itsaso elkartzen diren gunean, Europatikan babestuta dagoen naturgunea baten gaude, Natura 2000 sarean sartuta dagoen ezegunea, eta hemen jende asko etortzen da gehien bat txoriek ikustea. Ezeguneak oso ekosistema garrantzitsuak dira, batez ere hegaztientzako, eta lekua paregabea da hegaztiak ikusi ahal izateko. Bai, berez ikusi ditugu hemen sarreran daude oraintxe bertan aur pila bat, eta orduan jakinta gainera bai gaudela natur babesgune batean zenolako garrantzia daukan, baina gaina gaudela iaia Irunen sartutak hemen, eta gaina inguruan baita ere ikusten dira bai Onjarbi, baita Hendaiak, orduan berez hemen jende pila bat etorriko da. Naturgunearen berezitasuna hori da, ez? Gaudela nukleo urbano baten sartuta, zazkagu Hendaia, Hondarribi eta Irun erdi-erdian gaudela, 1.000 biztanle baino gehiago dauzkagu inguruan, eta orduan hemen txoriak aurkitzen dute paradisu bat. Beraien migrazio bidean, Europatikan hegoaldera joateko bidean, hemen aurkitzen dute ezegunetan paradisu bat, atxeden hartzeko, elikatzeko eta bar. Horratikan, bere kokapen geografiko honengatikan, arrazio honengatikan, hemen hegazti pila bat ikusten ditugu urte batean. Hemen urte batean ikusi daitezke 150 hegazti desberdin baino gehiago. Oso zenbaki altua da, holako naturgune txiki batean, estuarioa azkenen txikia gelitzen oso mugatuta gaudelako. Eta horratikan ikusten dizu, gaur aur pila bat etortzen dira honea, hegaztiak ikusi ahal izateko gertutikan. Batez ere hegaztiak ez da, ikusi dugu hemen inguruan, alde batetik noski Bidasoa ibaia nola erekitzen da, ez da, hemen dago, hemen da, baia bat da, eta gero baita ere hemen ikusi ditugu, hemengo ikusten ditugu, hemen dauden laku txikiak, batzuk baita laku gaziak, hemengo landare mota ezberdinak, baina batez ere hegaztiak, ez da? Hemen berezitasuna dira hegaztiak, baina ekosistema batean, hegaztiak ikusi ahal izan ditugu, anfibioak oso garrantzitsua dira, ezegunak oso garrantzitsua dira anfibientzako, ornogabe ugari, ugaztun gutxi, landare oso berezia dago, hemen itsaspadura bat sortzen da estuarioan, itsaspadurak esaten da diala erderaz los reservorios de la biodiversidad, ez? Izugarrizko bioaniztasuna dago, hegazti aldetikan eta ornogabe aldetikan azkenen hemen elikakatea oso garrantzitsua da eta ornogabe pilat ikusten dira hemen. Baina jendea batez ere honea txorizale pila gerturatzen zizkigu, txoriak oso gertu ikusten direlako Playa Handin, ez? Adibidez beste naturgune batzutan hegaztiak urrutigo ikusten ditugu. Naturgune oso txikia denez, hegaztiak oso gertutikan ikusten dira, orduan argazkilariak ere asko gerturatzen dira bere argazkiak ateratzera. Eta ze hegazti motak ikusten ditugu? Hemen kostaldean gaudenez, ikusi daitezke zankalutzeak, ikusi daitezke anatidoak, limikoloak, itsasoko hegazti batzuk, eta txori txikiak ere. Eta gero baita ere, aipatu dituzu, anfibioak, arrainak eta batez ere anfibioak, igeldak eta, ezta? Bai da, ezegunak oso garrantzitsua dira anfibioentzako, ez, bizirauteko. Hemen adibidez, Txingudiko badian badaukagu anfibio oso berezi bat, apoal lasterkaria ditzen dioguna, Kantauri isuraldi guztian populazio handiena hemen dauka. Beraz, pentsa, ezeguna beste ze garrantzitsua den, anfibio hau bizirauteko. Hementxe dugu Nando Parizio, berez Bidasoa Bizirikeko elkartearen teknikaria. Bidasoa Bizirik, zer da? Ze lanak egiten ditu edo zeintzuk dire beren helburuak? Orokorrean izango da tokiz-tokiko garapenerako agentzi bat, nun batez ere lantzen dugu enplegu arloa, autoenplegu
arloa ere bai, ekintzaile arloa, turismoa, jendea ekartzeko eskualdera, eta enpresak, eta enpresekin. Lau ardatz horiek izango ziren gure helburuak. Eta hau, geografikoki, batez ere, Hondarribi, Irun eta Hendaiako herrialdeen artean. Hori da. Printzipioz, Bidasoa Bizirikek osatzen dute Irungo udaletxea eta Hondarribiko udaletxeak, 80 eta 120, eta gero dakagu beste partzuergo bat lantzeko mugaz gaindiko gaiak. Batez ere, kultura, kirola, kulturan barne euskara, harremanak, sare sozialak, zer dakaten beraiek eta zer ez dugun guk, eta zer dugun guk eta ez beraiek, banakatzen dugu eta elkartzen dugu ideiak. Bai, eremu hau ederra izataz gain, baita ere, historikoki ikusi ditugu harremanak batzutan ez dira hain onak izan. Historikoki? Bai ez, ikusi ditugu bai gotorlekuak, gazteluak, alardeak, bataila ezberdinak, hala ere baita ere ikusi ditugu zubiak, hau da, garai batean, eta naski ja betidanik ere, zubiren bat edo beti egon da, Bidasoa zeharkatzen zuena. Orduan, gaur egun, jarraitzen duzu pixka bat horrekin ez, harreman ona horiek mantentzen, eta batez ere elkarlana. Hori da. Oain partzuergoan, adibidez, osatzen dute Hendaiako udaletxeak, Irungo udaletxeak eta Hondarribiko udaletxeak. Eta hori gero isladatzen da teknikariei, eta hor kriston elkarlana dago. Agian, zer banatzen gaitu gaur egon? Hizkuntzak. Frantsesa eta gaztelaria desberdina, hemengoak ez dakigu. Gutxienez euskara bai ez? Euskara elkartzen gaitu, baita ere. Baina gero eta gehiago, gero proiektu gehiago Europan funtsarekin lortzen dugu egiten, eta gero eta zabalagoa da bakarri banatzen gaitula ibai bat, Bidasoa. Eta gainera daramazoia, 25 bat urte ja elkarlanean. Hori da. Bidasoa Bizirikek 82an sortu zen aduanak desagertu zirenean, eta 88an sortu zen partzuergoa. Esan behar da, Europan lehenengoa dela. Lehenengo partzuergo mugaz gaindikoa. Asko esaten du horrek. Asko esaten du. Eta modeloa izan geha Europarako. Marko Komun Europeo eta olako gauzaterako adibidea izan geha. Hori ere lagundu gaitu guri dirua lortzen European. Horregatik Bidasoa Bizirik daka, Bidasoa Bizirik daka hainbeste implantazioa eskualdean. Enpresekin lan egiteko, turismo arloan lan egiteko, diru desente lortzen degula bion artean Europatik. Gutxi gora bera. Eta zuek batez ere orduan lantzen dituzue, kultura, turismoa baita ere, ezta? Kirola. Bai, ekitaldi gero proiektu horiek, behin dirua lortuta, ikusten dugu zer behar dan, eta horren arabera, saiatzen gera ekitaldi batzuk egiten. Euskara bultzatzen beste aldean eta hemen. Bertsolaritza eskola bat sortu genuen. Olako ez da lujozko proiektuak, oinarrizko proiektuak, baina beharrezkoa dirala elkartzeko hiriak. Bai, 25 urtetan, seguro, gauz pila bat egin dituzue. Zuk ze azpimarratiko zenuen edo ze proiektu zuretzat izan dira, igual zuretzat politenak edo... Gero eta gehiago parte hartzen dute, gero eta gehiago guk ikusten dugu zer egiten dute beraiek, eta beraiek ere guri ikusten gaituzte nola egiten dugun. Agian izaera nola egin, orokorrean izango zen nabarmena. Baina proiektuak Europakoak. Dira Poktefak eta Zirkulduz, Ederbidea, adibidez oain Pirineo guztiak zeharkatzen duen proiektu bada. Olako proiektu handiak Europak ematen duen diruak nabarmenagoa dira, eta
gero igual poblazioa ez du lertzen. Baina hori zertarako. Kriston proiektutik gero banatzen ditugu, zatitzen dugu, eta akzio hau honek ordaintzen du. Eta hori batzutan igual guretzako zaila da isladatzea. Pero hori esango nuke, nola egin ikasi degula, elkarlana egiten, eta gero isladatzen da hori proiektuetan. Izango zen nabarmenakoa. Adibidez, enpleguak beste proiektu batekin, eta gu hasi ginen duela 15 urte, eta oain beraiek hasi dira. Jode, nola elkartzen duzue enpresak eta langabeziak elkarrizketak eukitzeko hasi dira. Etorri ziran, erakutsi genien nola egiten genuen, eta hasi dira egiten. Jaietan, irabazten gaituzte. Bai ez? Orduan, guk hortan irabazi dugu zer. Nola egiten dute, nola implikatu jendeari, porque azken finean da proiektuak nun poblazioa parte hartu behar dutela. Eta puntu hontan bukatzen dugu gaurko ibilbidea. Oraintxe bertan, San Anton baselizan gaude, Lesakako Endara auzoan, hementxe bertan daukagu baita ere Endarako urtegia, eta gaurko saioan, gaurko ibilbidean, Igerreko itsasargitik abiatu gara, Hondarribi, Irun, San Martzial eta inguruko mendiek ezagutu ondoren, honat etorri gara, ja Nafarroan gaude.
Eta gainera, aipatu duzu nola, hau nola baitere, aisialde gune bat da, nola hiriko jendea eta atortzen da hemen pixke bat hori ez, lasaitzera edo naturaz gozatzeko, baina gero baita ere, aipatu behar da, hemen egiten duzuelako hezkuntza lan bat ez, hemen ere baita ere egiten da, azken finean hau interpretazio gune bat da, eta baita, hoitxe ez, erakusten duzue, pixka bat, orduan lotzen da baita hezkuntza, eta baita ere, seguraskire, honat etorko dira, zoritzaleak bakarrik, betik eta baita zoritzale nolait ere zientifikoak, ezta? Bai, azkenen ez egun hauek paper asko egiten dituzte, ez? Esan dugu, inguru giraldetikan garrantzi asko daukala, bai landare eta faunarentzako, baina baita ere pertsonantzako, eta askotan ez gara kontziente guretzako ez egunak ematen dizkigun onurak, ez? Bat lasaitasuna, aisialdeko leku bezala, naturarekin harremantetan eukitzeko leku bat bezala, hiritar asko gerturatzen dira honea, egunero bere ibilaldia egitea, bere naturaz gozatzeko eta lasaitasunoi bilatzen. Beste alde batetik ikertzaileak etortzen dira, bere ikertzaieko leku bat delako. Eta beste aldetik hezkuntzako eskaintza ugari antolatzen ditugu. Alde batetik ikasturtean zehar eskolako taldeak etortzen zaizkigu, orain udaran beriz udalekuak, familiak, eta gure eskaintzan barnean sartzen ditugu ere jardunaldi teknikoak, hitzaldiak, ikastaroak, bai publiko guztiari zuzenduta, bai publiko teknikoari, bai argazkilariei, bai helduei, bai familiako giroei, edo umentzako ere antolatzen ditugu ekintza desberdinak. Egierran, arras interesgarria, eta noskire, suposatzen du baita, hori ez, gonbiatu nahi duzu hemen denak unet etortzera, guk ere ezagutu dugu, eta erran behar dugu ikaragarri ederra dela, lekua, ingurua, eta batez ere baita ere hemen ikasten den guzia. Bai, hola da, denak onbietuta daude, askotan urrutia juten gauzak izautzea, eta etxe bertan daukaguna bere garrantzia daukala, eta jakin behar duela apreziatzen eta gozatzen. Mila esker. Beti haitu da, eta gaina ez haitu bakarrik, betik eta gero baita ikusten da, nola Hendaian adibidez da ora, kirol, kulturek italdietan eta horrela, dirudi urtasiran daukate urte osoa prestatuta. Bai, ala da. Zentzu horretan oso mugituak dira, oso mugituak. Orduan ongi da baita ere, ohitura horiek edo lan modu horiek ere... Batzutan, bileretan ez lain erresa lan egitea, baina hortan biok ikasi dugu, elkarrekin lan egiten. Eta proiektuak aurkezten. Eta zuk zer saltzen dezu, zer nahi dezu lurralderako, nik zer behar deten, zer eskatzen dut, eta nola batu hori, proiektu batean. Azken finean gu, enpresa publiko bat bezala, horrekin mugitzen gara, diru horrekin mugitzen gara, eta egitasmoak eta proiektuak egiten dugu. Orduan, hortan, agina zorroztu dugu. Bukatzeko, zerbait gehiago nahi duzun, aipatu nahi duzun, edo zerbait azpimarratu nahi duzun? Haien, turismo arloan, beraik ere oso garatua dakate, beraik ezaten dute, kostaldekoak ez dira barnekaldekoak, erabat ezberdina da, eta guk ere ikasi dugu, saltzen gure eskualdea, eta hemengo enpresak. Ez bakarrik turistikoki, etortzen denei asaltzen zer dago, baizik eta enpresak sustatzen. Eta hori, hortan beraiek oso aurreratua daude. Eta hori ere ikasi dugu. Gaina, zentzurtan ere, hemen daukagun eremu hau, nahiko berezia da baita ere. Hau da, turismo arloan edo ekonomia arloan, ez da gauz bera Hondarribi edo Irun edo Hendaia. Hondarribi bai igual turismo aldetik bai turismoak badoka garrantzia handia, baina Irunen berriz segurazkera izanen da industria, ez da? Hori da, baina saldu dugu, lortu dugu saltzen hori. Ikasketa horretaz ikasi dugu zer dakaten beraiek dana elkarrekin saltzeko.
Eta orduan, honea etortzen diana, aipatzen diegu zer dago bestaldean, eta zer dago hemen eta behaiek ere bai. Oso lur ere txikian, egierran, bago denetarik badaude, zakit gutxinez naski bi naturgune, Playa Handi, Jaizubia, gero noski baita ere inguruan daude mendiak, Aiako herriak, parke naturala dela. Ez beti ere, Irun, beti lotzen dugu industriarekin, edo batez ere errepidekin eta gurutzabidekin, baina noski ere hor, betidanik ere, industriak naski 19. mendean hor burdinarekin, horko... Bueno, ez da 19. Romataren garaian, ja. Aspaldikoa. Oain berrezkotu egin da, turismo arloan saltzen dute hori, bisita daude. Bai ez, lehenauko industria eremu hauek, eta orain ematen zaiolako irten bide bat, bai kulturaki, bai turistikoki. Berez, duela gutxi arte, Irunen ez egon, ez da bulegorik, turismo bulegoa ez egon. Eta guain jarri dugu, Bidasoa Bizirik bitartez, Irun Udaletxeak jarri du turismo bulegoa. Zergatik ez, olako gauzak azaltzeko. Eta noski baita ere itsasoa. Eta itsasoa. Itsasoare, bueno, leheno, arrantzalen bizimodua, eta gero eta ez ezagunagoa. Eta guain barreskuratzen egea, zein arrantza ere, arranketa jetxiera nabarmena egin du, eta barreskuratzen turismo arloan ere bai, turismikoki. Mila esker. Bueno, ez horregatik. Zerbait gehiago edo gutxinez jendea gonbidatu, ez? Hori bai, ez? Aski polita da, eremu hau, eta gainera, hoxe ez, ez bakarrik polita, baizik eta gainera anitza. Baita, mila esker, zuei. Mila esker. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.